etorri danoi, gabon bai, Eurokopa da, gaur hemen Miribilan hasiko da Bilbao Basketentzat aurtengo Europako bidea. Eta helburua jakina, aldala finalera iritsi, aldala finala irabazi, eta berriz ere Euroligan sartzea horixe izango litzateke. Bilbao Basketentzat, Jeska Bizkaiarentzat aurtengo helburua. Izan ere, talde batek handia izan nahi baldin badu, Josan Aldalur, Gabon, beti ere Europan egon beharra dauka, ezta? Noski baietz, iaz gozatzeko parada izan genuen Jeska Bizkaiarekin eta espero dezagun aurten ere, urrats bat atzera eman du, Eurocup atzerago dagolako, baino normalean atzera egiten da pauso bat indarra hartzeko eta irabazteko bi urrats aurrera. Espero dezagun hori gertatzea urten. Jeska Bizkaia Buduknosten kontra, Podgoricako Montenegroko taldearen kontra. Jeska Bizkaiak Europan sekulako gauak eskaini zituen igaz, aurten ere ligan oso ondo hasi da, 5 partidu jarraian irabazita. Eta Jokin Etxeberria, noski hemengo zaleek, Miribilako zaleek ere, igazko gauak gogoan hartuta, gehiago gozatu, gehiago disfrutatu nahi dute. Arratsalde guztioi, iaz bete egiten zuten Miribila estadio hau, eta aurten ere bataz beste 9.000 pertsona sartzen ari dira hemen, eta noski Europako lehen partidu honetara ere 6.000 pertsonatik gora espero ziren gutxienez, eta seguruenik partidu hasi orduko bete egingo da Miribila berriz ere, eta esan Podgoricako Buduknost taldea talde gaztea dela oso, eta jokalari politez jositakoa, Bai gero, hor bostekoak, Ziziz, Basileiadis, Mumbrú, Herbel eta Hamilton, Bost, Popovic, Bikovac eta Li, hoietxek izango dira bi bostekoak, bai Jeskapena eta baita Buduknoskekoa era. Popovic, Marko, eta Popovic baita Alexa ere, Alexa da egalekoa, normalean behintzat baloia gora eramaten duena, eta talde honetako jokalaririk onena, printzipioz, eta baita Marko ere eskolta moduan hasiko litzakena orain, Bostek. Antolatzaile lanak egingo ditu, Estatu Batuetatik ekarritako mutil gazteak, Li goian izango da pivot lanak eginez. Esan bezala, Buduknost, talde gaztea, diru gutxikin egindakoa, baina balkanikoa, Josan, Montenegrokoa. Bai, kalitate handiko jokalariak, badakigu nolako arrobia daukaten Balkan inguru haietan, eta espero dezagun, ikustea partida polit bat, kalitate handiko jokalariak, etorkizun handikoak ere bai, hemen ikusten dugu Ivanovic gaztea, esaten dute arrobiko arribitxia, hori da, aukera izango dugu, ikusteko ea nolako jokalaria den. Azerako bostekoan ez, baina teian Radonjic, horixe da, Buduknostekoen entrenatzaile gogorra, eta normalean behintzat, ikusi ditugun partiduetan, eta bere deklarazioak entzunda, gauzak erraz egitea gustatzen zaion entrenatzaile horretarikoa. Badaki, jokalariak saldu egin behar dituela taldeak aurrekontuari aurre egiteko, baina talde txikia izanagatik, talde jokoan behintzat haundia izan nahi du. Eta zuriz jokatuko du gaur Bilbao Basketek, naiz eta beltzezko gizonak esan, Men in Black. Zergatik? Podgoricako taldeko jokalari bati bere kamiseta txuria ahaztu egin zaio, eta orduan mesedea eskatu diote bilbotarrei, eta beraz beltzez jantzi beharrean gaur zuriz Jeska Bizkaia, hango partiduan, Montenegroko partiduan orduan, jantziko dutela kamiseta beltza esan digute. Bosteko nagusia, Katxikarisek aurten gustoko duen bostekoa, hasteko Ziziz eta Basileiadis, bat eta bi postuetan, Mumbrú 3 moduan, Herbel 4 moduan, eta center edo pivot nagusilanak eginez. Hamilton, hasi egingo da partidua, hasi egingo da Bilbao Basketentzat Europako bidea. Lehenengo baloia urdina. Lehenengo baloia beraz Buduknoskekoentzat. Gogoan izan, 4. urtea duela Jeska Bizkaiak Europan, 2 bider lehen Eurocupen egon zen, aurten bezalaxe, eta igaz Euroligan. Jaurtik eta Bostek sartu ez du egin lehenengo
alegin honetan, lehenengo eraso honetan, Buduknostek, albiste hona da hori, etxekoentzat. Berez, Josan, talde eginagoa, esperientzia handikoagoa, jokalariak ere izenez eta eskarmentuz, itzal gehiago dute Bilbao Basketekoek. Eta ez hori bakarrik, ez badakigu ACB Ligako txapelketa zenbateko hortasuna izaten duen, eta badirudi ez, horrelako talde heldu batek Bizkaitarren Geskrap talde modu batek, nik uste dut gaur entrenamentu moduan ez dakit izango duen partida, baina nik uste dut kalitate aldetikan alde nabarmena ikusteko aukera izango dugu. Baina hori gero, kantxan demostratu beharra dago, berak Katsikarisek behin da berriro esan duen moduan. Marko Popovitsi lehenengo pertsonala, Basileiadisek atzera, Herbelek jaurtiko du, urruneko jaurtiketa ez da sartu errebotean Mumbruk, berak jaurti berriz ere taulan ikutu, eta sartu ez. Erasoko errebotean behintzat oraingoz, ondo Jeska Bizkaiakoak. Ikus dezagun, Montenegrokoak zer egiteko gauza diren. Alexa Popovic horixe da jokalaririk onena, kanpoko jaurtiketa irukoa du, baita sartu ere. Beraz, lehenengo saskiratzea Montenegrokoentzat da, huts eta 3 aurretik dira Buduknostekoak. Behin eta berriro jokatzen dute zeharkako blokeo hori, hor behiko zutenean kokatzeko Alex Mumbrú, eta dagoeneko bi falta jaso ditu ez jokalari kataluniarrak, besoak erabiltzen ditulako bere defenditzaileak. Bai, eta biak ere jokalari berdinak egin ditu, Marko Popovicek egin ditu, eta aurkira bidea hartu behar izan du, noski. Tobac kantxara, Serbiarra eta hori bai, esperientzia handikoa. Hamiltonek errebotea, kanpora Zisis, kanporago Mumbruk, iruko keinua, segundu bat baino ez, Lamon Hamiltonek jaurti egin behar, eta berriz ere defentsa ona Buduknostekoek. Bakarkako jokaldia egin nahi izan du hor Estranilla Milosevicek, eta Lamon Hamiltoni aurreneko pertsonala atera dio. Bai, orain arte ikusten ari gara, ez erasoko sistemak motelantxean ari dira jokatzen jokalari bizkaitarrak, espero ezagun, ez abiadura gehiagorekin egitea. Disiplina handiko defensa ikusten ari gara Buduknostekoa, eta lanak ditu gainditzen defensa hori Geskrap Bizkaia. Errebotean borroka, baloia urdina izango da, baloia kanpotarrentzat izango da, naizta Herbelek begiradarekin epaileari etxekoentzat, zurientzat behar zuela eskatzen zion. Gorba, kanpora Milosevici, Milosevic ere bi daude, Estranilla, Serbiarra, eta Milan Milosevic, Bosnia-Herzegovinakoa. Estranilla Milosevic gainera, bederatzi zenbakiakin jokatzen ari dena. Fitxaketa da, urtengo fitxaketa Buduknostekoentzat. Kanpoko jaurtiketa horretan ez dute asmatu, errebotea Hamiltonek. Kontraraso bizkorra egiteko moduan aldira ba. Bilbotarrak, Basileiadisek irukoa, ez. Eta errebotea, urdina berriz ere. Milosevicek berak bakarkako jokaldia egin nahi. Errebotearen bila Li. Eta baloia, etxekoentzat zuria izango dela, esan dute epaileek. Hankarekin eman omen dio Milosevicek, hori adierazi dute, baina ez dakit lurrean zegoen bera. Li hor irudietan, pivot nagusia. Finlandiakoa da, Finlandiako pasaportea dauka, naiz eta Italian ere jokatutakoa den. Zisis. Basileiadis bera bakarri barruraino, ez da oraingoan ere. Lik erreboterako lekua kendu egin dio Hamiltoni, eta eraso aukera berriz ere Podgoritzakoentzat. Milosevic berriz ere Mumbrúren kontra, begira ze txapel ipini dioten orain, eta Liri pertsonala egin diotela diote, epailek Zisisek egin diola zuzen ere. Baina Bilbao Basket lehenengo minutu hauetan ondo ez behintzat. Ez, justu xamar ikusten ari gera, ez du asmatzen, badirudi urduritasun puntu baren nabaritzen dela. Ez dakit prezipitazioare noiz behinka azaltzen den edo ez, askotan lehenengo puntuak lortu arte horrelakoa gertatzen dira, ez? Bai, ez dira talde oso ezagunak, eta
aurkari honek ere, bere kalitatea erakusten du eta gogortasuna ere biliz defentsan orain arte babesten ari da bere saskia. Jokalariak ez dira ezaguna, baina taldea tradizio handikoa, ez? Hori bai. Besteak beste, Montenegro independentea denetik, irabazi egin dituzte hango liga eta kopa guztiak eta Europan sarri-sarri ibili baita Euroligan ere. Sartu du Bilbao Basketek, aurreneko saskiratzea Zizisek, 25. Azken 6 urtetatik, 5etan jokatu du Eurocup talde honek, eta kontu zibili beharreko taldea da, jokalari politak baditu, Besteak beste, Alexa Popovic ikusi dugu, begira ze goitiberakoa sartu duen birrintzea Munbru orain. Barruraino, Basileia ezi atera, Zizisek barnerak eta egin nahi zuen eta berriro ere Zizisek. 4 puntuak bereak dira Greziako antolatzailearenak. Erasoko falta eskatzen ari ziren hemen Budutxunostekoen aulkian, Litekena, ukondo erabili du nahiko garbi Zizisek eta pitatzeko modukoa zen. Milosevic, bi blokeoan, hor daba Finlandiarra, pibota orain Munbrurekin. Bera bakarkako jokaldia egin nahi, eta begira, aparta jokaldia, naiz eta bi gizon zituen gainean. Laguntza egitera ere bai defentsan, baina alperrik oraingoz, 4-9. Jarioa falta zaio erasoan, Bilbao Basketi oraingoz, eta defentsan ez dute asmatzen. Beno, eta Nikola Ivanovic ikusi nahi zuenak, orain okiko du aukera. Esan beharra dago, ez dala lehenengo aldia, Bilbaoren hontan jokatzen izango dena Nikola Ivanovic, izan ere Montenegroko 20 urte zazpiko taldearekin ibili zen hemen, duela urte bete, txapelketa jokatzen, eta orduan ere zenbaki politak bete zituen, 6-9. Aurretik dira Podgoritxakoak, Lapurtu Liri orain Hamiltoni Lapurtu egin diolik baloia, eta berriz ere Alexa Popovic. Eta 5, Estatu Batuarra, gaztea, eta begira, zer egiteko gauza izan den hor, berriz ere Alexa Popovicek lidauka alboan bera bakarri jokaldia egin, eta esnatu beharra daukate Bilbao Basketeko. Konzentrazio falta nabaritzen da, badirudi lasai katxatu direla eta Uztarte azkar bat eskatu du hor Katxikarisek ikusita taldea ez dagoela konzentraturik. Tensio falta ere bai, ez da? Hala nabaritzen da. Izan ere, Katxikarisek alaxe aitortu du, partidua hasi bitartean. Ea entzuteri badaukagun. Haserre, bai behintzak izona. Poste txikian Munbrurentzat jokaldia berriz ere, baina nik uste hainbeste favorito zirela, gaztea daukatela taldea, kontrakoek, eta behar bada tensio gutxirekin edo errazagoa izango zela pentsatuaz kantxaratu dira mutilak, Bilbao Basketekoak. Partiaren hasierak otozean hasten ditu noizbinka, eskrapek eta badirudi, gaur ere gehiago espero dugu, tenkatzea eta estutzea defentsa hori eta erasoari begira azkarrago jokatzen duten, badirudi mugimenduak azkarragoa direla momentuetan. Budutxunostekoen partetik, nik bitxikeria bat kontatuko dizuet. Hor da Basileia izena, irukoa! Basileia izek irukoa eta 9. puntua etxekoentzat, esan, Jokin? Esan behar nuen, Estrainja Milosevic, ez dakit berotuta dagoen edo zer, baina azpiko kamiseta bat zeukan, kamiseta txuri bat, eta utxartean kendu du dagoeneko, izardi patxetan dagoelako. Horixe da Nikola Ivanovic, 20 zenbakia bizkarrean duen mutil gaztea, lehen aipatutako arribitxia oraingoan behintzat, ilundu egintzaio bidea eta ez du asmatu eraso antolatzerako orduan. 9-11, busti dago lurra, eta horixe eskatu du Ivanovicek, mesedez.
sikatzeko apur bat, baina 18 urte besterik ez, eta dagoeneko scouting guztietan, bai Europako talde nagusiak eta baita NBA-koak ere, berai begirik kendu gabe jarraitzen omen dute bere ibilbidea. Eta erori denean, belaunean min hartzeko moduan izan da, hor okertu egin du belauna guztiz, hala ere, ez du ematen ezer dugunik. Rakovicek nahi zuen hor jokaldia amaitu, pertsonala egin eta gero jaurti ere egin du ezpadan, ez da sartu, jaurtik eta libreak izango ditu beraz. Rakovic. Baina berez, bai Hamilton, Endesa Ligan ikusi dugun partiduetan erakutsi duen grina erakusten baldin badu behintzat. Bada hor behan egoteko, baita Rakovic ere. Eta orain arte, barrukaldean Kamuts bilbotarrak. Bueno, dagoeneko bonusean sartuta dago, oain Budunost eta pentsatzen dut luzeago jokatuta ere aukerak izango dituela, jaurtik eta librea lortzeko. Eta lasaitzeko pixka bat markagailuan. Zama galanta, dara Mateo hain Budunosteko jokalariak falta hauekin eta zaitasunak gogortasuna mantetzeko. Hori bada Nikola Ivanovic eta Alexa Popovic. Jaurtiketa egiteko moduan zen, baina ez du alakorik erabaki Milan Milosevicek. Beste 2 puntu. Buduknost taldearentzat. Lehenago ere elkarren kontra jokatu izan dute. Sabovic bera jokalari zela ere bai. Goan izango duzu askok. Ara, Mumruren lehenengo saskiratzea. Eta azkenengo aldiz, orduan Bidorreta zen entrenatzaile 79 eta 76. Bilbao Basketen alde, orduan ere Eurokapen noski. Entrenatzailea berbera zen, jokalariak ez. Zizisek, lapurtu egin dio baloia. Hasiera batean behintzat. Ivanovic gazteari, baina oraindik ere jabetza. 4 segundu baino ez. Buduknostentzat izango da. Baina asko hobeto ari da defenditzen Eskal Bizkaia, zaitasun gehiago ditu, sistemak landu beharrekoak dituen Buduknostek. Eta orain ere 4 segundu bakarrik gelditzen zaizkie ez bukatzeko jokalea. Mihailovicek ibiniko du baloia jokoan. Eta pertsonala egin duela Mumbruk. Dio epaileak. Milosevicen gainera etorri dela eta eskua atzetik sartu diola alegia. Lehen hasier Peia Sabovic aipatu duzu, esan behar da, Peia Sabovic Montenegrokoa dela. Eta, bueno, esan behar da baita ere, Slobodan Sabovic, bere anaia, Montenegroko ligan entrenatzaile dela, eta berari kasu egin eskero behintzat, taldeko, esango dut, Buduknosteko taldeko gakoa, Bitkovac ematen du, ez dakit, Popovic da saskiratzaile nagusia, baina Milosevicek errebotea jaso, Ivanovicek azkenean edozein modutan jaurti du 24. segundua gainganean zeukalako. Kanpokaldetik ez ba, barrura berriz ere jokoa. Hor da, Milosevicen jaurtiketa Kamutsa. Baina beste Milosevicek, Estramillak, baloia eskuartean jaso. Eta jabetza etxeko entzat izango da. Honen bigarren falta da baita ere. Eta kantxara Pile Pitx. Astean zehar galdetu diote Fotis Katxikadizi Pile Pitxegatik. Izan ere, gaurko partidurako jendeak uste zuen minutu gehiago izango zituela eta aurrera pauso bat eman beharra daukala argi eta garbi eskatu du. Bai, 2 jokalari aipatu zituen. Pile Pitx eta Amadou Sam izango dituztela minutuak, baina jokalariak eurek ere aurrera pausua eman behar dutela bai. Rakovic, Gumitxekin borrokan, Gakoal, laburra, motz. Errebotearen bila hor. Herbel zijoan, gorputza sartu du Mihailovicek. Ez zaio gustatu, Katxikadizi. Bai, jabetzarik etzegoen hor, eta nik uste dut 2 jokalaria joan direla, ez borrokatzea baloi hori, eta, bueno, hor ipurdiakin bultza egin dio Herbeli, eta nik uste Mihailovicek blokeoa itxi egin duela. Hori da. Txekeatu. Nikola Ivanovic, kanpora baloia, jaurtiketa urrunekoa irukoa da, sartu eginda ba. Milosevicena, Milan Milosevicena. 26 urte, eta esan bezala Bosniakoa Zisiz.
eta baloia sartu eta kinu arraro xamarra egin du Milosevicek, ez zuela sinisten bezala, eta Dejan Radonjic entrenatzaileak ere esan dio, zera izara horregako kinuak sartu egin eta kitxo. Bai, gero. Askotan horrela da, ez? Norbea gustora egon ezarren. Jaurtiketarekin sartzen baldin bada, 3 puntu dira. Berriro ere kanpokoa da jaurtiketa eta berriro ere barrura, orain Ivanovic gazteak. Horti dator arriskua oraingoz. Azken jokaldietan eta hemengo zaleek ere ulertu dute laguntza beharrean dagoela taldea. Beti esaten dugu, Europan etxeko partida derrigorrira hasi behar dira. Bai, beharrezkoa izan dira, ez gero lasai horitzeko etxetik kanpo. Indartsu sartu da, ez du saskiratzerik lortu, Ivanovic bestaldean eske, baloi eske, pertsonala. Ondo indako falta ikusita gaina zendikan bonusean sartu gabe zehola. Eskra Bizkaia, jokaldia gelditzeko. Baina falta Mumbrurena da eta honen bigarrena da baita, Horregatik aldaketa behar bada, bai joku antolatzaileak eta baita Grimau Mumruren lekuan. Lau puntu egin ditu Zisisek. Eta garaiz izango aldaba. Baiet dirudi, bai. Legezkotzat eman dute Asarrek atxikariz eta begira, markagailuan Jeskapek 12, 22 Budurnoskek. Ez zuen inork, alakorik espero, Josan. Ez, oso ondo irten dira, ez, Budurnosteko jokalariak oso ondo daramate ritmoa, azkar, bizkor, ni uste asko hobeto katxaratu dira, erdibitutako baloi guztiak beraintza dira, eta badirudi, ez, zerbait asmatu berrean egongo dela Katxikariz jauna, nahi baldin badu hurbildu markagailuan, defensa gehiago tenkatu, jokalari batzuk ez dira ondo kantxaratu, adibidez Basile Jadiz erdilotan arrapatu dute. Hamiltonek ere gauza gutxi. Hamilton ere hor txibili da, eta guain, Jokinek esan du moduan, Mubruk falta ditu, eta beste jokalari batzuk azaldu beharko dute, ez, partida berdintzeko. Hor da, azken partziala, bederatzi eta utzekoa. Azken iruko horrekin, noski. Justo Txirrina jo duenean sartu dena. Seitik lau, irukoetan, eta bitik bat baino ez, Bilbao Basketek. Dena den, datuei begiratu baino, datuek ere esanguratzuak dira noski. Sensazioa, taldeak lehenengo 10 minutu hauetan eman duen itxura, ez da ona. Ez dauka zer ikusirik, esate baterako, Josan, lehengo igandean ere Endesa Ligan hemendik eskaini genuen partidua, orduan Unikajaren kontra, eta beste tensio bat, beste energia bat, beste defentsa bat. Bai, abiadura txikian erten dira, ez, bilbotarrak, eta nahiko garbi adierazten duen markagailua gertatu den lehenengo 10 minutuan, ez, oain lana egin beharrean dago, badakigu kalitate asko daukatela Eskrapeko jokalariak, baina ikusten ari gara utzi ezkio ere Budurnosteko jokalariak abiadura eta kalitatea soberan daukatela. Hasi egingo da, bigarren laurdena Pilepic eta Raul López orain, bi txikiak. Grimau ere badago, Herbel. Pilepic. Joko antolatzaile lanetan orain Raul López. Pilepicek bihirukoa du, ez da sartuko. Errebote luzea, Ivanovic berak jaso du esku artean. Bunic da orain, kanpokaldera irten da Ivanovici laguntzera, pikanrola egin nahi zuen hor, Rakovicek moztu egin dizkio aukera, Milosevicek berak bakarkako jokaldi egin beharko du, kanpora atera, jaurtik eta irukoa da, ez. 3 segundu, sonakako 3 segundu. Milosevicek egindakoak. Bai, gehiago egin ditu, baina nik uste azkeneko momentu arte hor itxoin egin dutela horre paliak, ez, jaurtek eta ikusi arte. Barnerak eta egin dut, bertan gelitu da. Lo. Bai, abantaila nabarmena. Bestela ateratzeko dan zegoen hor Milosevic. Grimau, ondoko marratik egin nahi zuen jokaldia eta Milosevici pertsonala atera dio. Honen 3. da, Ondo hasi da, baina dagoeneko 3 falta,
eta hala ere, beraien entrenatzailea den Dejan Radonjic, lasai. Rakovic orain kanpora irten da Herbelekin batera. Gogoan izan, beste partidua jokatu dela, talde honetako B taldeko beste partidua jokatu da dagoeneko, eta Sofiako Lukoilek irabazi egin dio Espiruri, Belgikako taldeari. Beraz, aurreneko puntua Sofiako Lukoilek lortu du B talde honetan Eurocupen. Mihailovic, aurrean dauka Pilevic, Mihailovicek berak jaurti ez, oso labur, errebotea Herbelentza zen, eta izan da Rakovic eta Raul Lopez. Bigizan ditu, jaurtitzeko moduan da Grimau, Pilepic irukoa. Ez da oraingoan ere. Bi izan ditu Pilepicek, hortarako ekarri zituen, horixe da bere ezaugarri nagusietariko bat, iruko jaurtiketak dira. Baina, aurreneko eta mentzat ez du esmatu. Eta nahiko ondo jokatuak, beharentza, sisteman, bidez, transizioan iristen eta nahiko garbiak. Baina ez du, asmatu, badirudi urduri xamar dagoela orain arte, baina, ardurak hartu behar dituen jokalaria da, eta pentsatzen dut berdin jarraituko duela, saiatzen. Hala ere, 10 betik oraindik, Bilbao Basket. Ivanovic, Popovic, baina orain Marko da jokoan dagoena, Ivanovicek irukoa, eta sartu erditik jaurti du, Errasamar ari dira urrunetik jaurtitzen. Kateatu da gelditu da hor zuzeneko blokeo hortan, eta kasikari zen keinua adierazgarri izan da, horrelako defensarekin jai dagoela. Raul Lopez, pertsonala egin dio Ivanovicek, baina zaleak ere apur bat hotz orain arte badirudi. Euroliga nola jokatu zuen Bilbao Basketek igaz, ezta? Eta nola Txeskaren kontrako azkenengo partiduak oso beroak, ederrak eta ikusgarriak izan ziren. Orain, lehiaketa berri honetan, Eurokopan hasteak kosta egin zaiola taldeari eta baita zalei ere. Bai, hala ematen du baina, atzea begira ezin da inorreon eta pentsatzen dut jarriko dira. Hortxe ba Hamilton! Lamon Hamilton! Aurten pivot nagusia Bilbao Basketen, sekulako partiduak egin ditu Endesa Ligan. Bi aldiz izan da taldeko jokalaririk onena. Eta oraingoan ere legea ezarri nahi izan du. Bai, eta bigarrengoz ia saski txikitu ere bai, Bai, joan den igandean apurtu zuen saski hori, berori, liri pertsonala. Gainera saskiratzea lortu du, orduan bi gehi bateko izan daiteke, Berriro jaurti beharko du Finlandiarrak, Gerald Lee. 25 urte honek ere. Gehien zuenak gazteak dira, Viktovac izan ezik, eta batzuk oso gazteak. Viktovac bera jokora berriro. Bai, bera da sarren 30 urte dituela. Raul Lopez, esnatu beharra dauka. Esnatu beharra du Bilbao Basketek. Orain, Pilepic, eskolta lanak eginez. Jokoa antolatzen laguntzeko asmotan, pertsonala egin diote Herbelik. Gora Herbel. Raul Lopez lagunduta. Baina erasoan ere argi falta. Ez dago jari horik, ez daukate etorririk. Baina, abiadura zerbait falta zaio taldeari, sistemak lantzen ditu, baina oso errez defenditzen du Budunostek. Eta badirudi zerbait azkarrago jokatu behar duela. Hor Hamilton, keinua Pilepicek, eta barrura eman dio Hamiltoni baloia. Hor aurkitu dute bidea azken jokaldietan bilbotarrek. Eta Raul Lopez aserre izan ere labandu egin da irrista egin du. Eta hor egon dira sikatzen, eta urrengo jokaldian heldu eta labandu, eta gainera min hartzeko moduko jokaldia zen, Horregatik eskatu die horretan ari direnei, mesedez berriz ere sikatzeko lehortzeko inguru hori, baina 14:28 bikoiztuta izan da une batez markagailua Podgoritxakoen alde. Ez ustekoa da hori dudari gabe.
Eta beti ere, naiz eta kalidade handiagoa izan, naiz eta talde eginagoa egon, atzetik aurrera etorri beharra ere, ez da erraza izaten. Ez geho lan bikoitza egin behar da, askotan. Ez da sartu ba! Hemen Miribilan zale guztiak hor putz eginez ari ziren, baina ez da baloia sartu bestela, epaileak eman egingo zuen eta jaurtiketak izango ditu Herbelek. Eta hor Txedomir Bitkovac eskatzen ari zitzaion epaiari, zergatik diran bi jaurtiketa, azpian izan dela eta gerora etorri dela jaurtiketa. Barrura Herbelek, aurrenengoa. Herbelek ere partidu honen aurretik hitz egin du eta beti bezala. Serio eta labur. Ez dagoela inor gutxi esterik eta partiduz partidu joan beharra dagoela. Ez dagoela esaterik favoritua zein den, jokatu egin beharra dagoela. Eta begira, horren lekukoa hemen. Bitkovac bera baloia gora eraman beharrez. Eta Alexa Popovic berriz ere jokoan da. Eta Katsikariz bere hitza betetzen, ez? Mamadou Sam dagoeneko gantxan, Pile Pitxere bai. Eta badirudi jokalari hauekin ere kontatzen dula, ez? Rotazioan sartu nahi dituela. Bai, izan bena agian normalagoa da, kontutan hartuta Moerman ez dagoela, eta horre pivot bat delako, ez? Baina Pile Pitxi bai emain nahi dela, bai, minutuak eta erantzunkizuna gainera. Ez da sartu orain hirukoa, errebotea Raúl Lópezek, badator Bizkor, bikeko mutila. Keinua egin, Hamiltoni eman berriz ere Raúl López. Ez du jokaldia Bizkor amaitzeko modurik izan eta sistema orain. Hor da Hamiltonentzat Grimau. Ez dauka jaurtitzerik. Sam dauka laguntzeko, begira nundik atera duen baloia hor Grimau, bebetik. Eta zenintzat izango da. Beraitzat, budutxunoz ez da. Geziak arantza dio, beraz, urdina izango da baloia. 18-28, 10 behetik, arduratuta ikusten dugu Katsikariz. Bai, ez du ikusten ondo taldea eta denbora aurrea dijoa eta hoendikan atzetik markagailuan. Eta okerrena da hori, ez? Ia 15 minutu pasa dira eta 18 puntu zure etxean, ez? Hori da kezkatzeko modu. Gutxi, oso gutxi dira. Alexa Popovic, Grimaurekin, bakarkako jokoa eginez. Jaurtiketa, ez da oraingoan ere. Mamadou Samek errebotea, pertsonala egin dio Lik. Eta txaloak, Mamadou Sami hemen Zalek. Eta utxartea eskatu du oraingoan Dejan Radontxicek. Dagoeneko bonusean sartuta dago taldea, bi jaurtiketa libre izango dituen Samek, eta pentsatzen dut hendikan 5 minutu eta 21 segundu gelditzen diren momentuan defensaren aldaketaren bat egingo duela, edo ez da inbeste falta egiteko. Baina zenbatean joko garrantzitsua izan liteken burua, ez da? Beti esaten dugu, goi mailako kiroletan oso bizitzen ere bai, baina oso garrantzitsua dela. Guztia izaten da. Partidu baten nola sartu, zenbatean joko importantea den. Bai, hemen ikusi dugu, nola kantxaratu diran Budunostekoak eta begira baina, ez, ondorioak. Ea, entzuteri daukagun, Dejan Radontxic. Bost eta 21 falta dira lehenengo zatia bukatzeko. 10 behetik Bilbao Basket. Inor gutxik espero zezakeen alakorik, baina horrela da. Eliteko kirola egunero dago onena eman beharra. Bestaldekoak ere normalean apartak izaten dira eta. Samek jaurtiketak. Lehenengoa bai. Mamadou Sam Senegalekoa da, Bartzelonan egindako mutila gaztetan.
Eta ona batez ere lehenengo entrenamentuetarako ekarri zuten, baina gero minutuak eman dizkio poliki-poliki Katxikarisek. Eta batez ere Barsaren kontra egin zuen partidu polita. Gogoan izango duzue, Bilbao Basket zalek. Bost orain jokoa antolatzen Estatu Batuarra. Eta Viktovac, bien arteko jokaldi eginez, hor da, bakar-bakarrik. Zabaldu egin zaizkio kontrakoak eta barruraino joan da bost. Bai, oso errez jokatu du, ez, hor Estatu Batuarrak eta badirudi defensa biun xamar ikusten ari gerala, ez, eta Nikola Ivanovicen zenbakiak izugarriak izan dira. Irukoa, Raúl Lópezek, honek ere badaki bere taldeak noiz daukan beharra, eta ze behar daukan, ez bakarrik antolatzeko orduan baita, sartzeko puntuak egiteko orduan ere. Defentsa ona orain. Ia lapurtzekotan izan dira. Pertsonalak Grimaud. Lehenengoa du. Kostatzen ari zaio, Geskrapi, partiaren erritmo hartzea. Badirudi helburua dela atxeen aldirako hortxe izatea, ez gutxienez, partidu herri bat azteko atxeen aldian ondoren, eta ea lortzen duten. Moain defensa zerbait hobeagoa da, baina hala ere utxuneak ere ikusten dira. Demarki bost da hor. Ikusten ari zareten mutila. Jokalari oso fisikoa eta batez ere defentsan oso abila omen da, Mississippi State Unibertsitatetik etorritakoa, Europan lehenengo abentura hause du. Buduknosten. Sam. Botea eman behar, lagunaren bila, Basileia izek urrunetik ez. Errebotearen bila Hamilton zen. Eta Liri, pertsonala atera dio, gozez joan da hor Hamilton errebotearen bila, erasoko errebotearen bila. Liren bigarren falta da baita, eta jokalari oso garrantzitsua da hor beheko taula azpio horretan, Bai, talde bilbotarra lantzen ari da partida, ez oso hor ari da defenditzen, badakielako Budunostek hortikan pasatzen direla bere aukera guztiak, baino argi asko daude piztuta, ez falta personalekoak eta badirudi, ez hor zama galanta izango dutela bigarren zatirako. Bigarrena bai, puntu bat gehiago beraz. Hamiltonek, dudarik gabe. Aurten fitxaketen artean, orain arte behintzat, etekinik onena ematen ari den mutila. Kanpotik, Buduknost, bost, antolatzen. Popovicek jaurtik eta ez da sartuko. Grimaud, gelditu egingo aldu jokoa, bai. Raúl López eman, Hamiltonen zai, Raúl López. Basileiadis, aurrean dauka Popovic, baina Marko. Zer egin behar duen esanez, Raúl López bera, Hamiltonek bakarkako jokaldi egin nahi ez, indartsu egi, pasa egin da hor. Bere jaurtik eta bost, badijoa bizkor, begira zer egin nahi izan duen hor. Bostek, baina Hamilton handia da, luzea da, eta beso oso handiak ditu gainera. Oain konturatu da, ez, Alexa Popovic. Falta hori ez duela egin behar, ez bonusean sartuta zegoelako bere taldea. Eta Bostek joko soroa egin du pixkat, ez zaio bat ere gustatu bere entrenatzaile Radontxiki eta aukira bidali du eta Ivanovic atera kantxara. Ivanovicek oso ondo zuzendu du bere taldea, iruko marratikan lau saiakera iru sartzeko, 9 puntu lortu ditu, errebote pare bat ere bai, eta patxada zuzentzen du. Gaztea, baino adimentsua. Bai, hori esan behar nuen, 18 urte izanagatik buruarekin jokatzen duela gehiago, Eta ze diferentzia baten Raúl López eta bestean Ivanovic. Bata Europako talderik onenetan egondakoa, NBA-an ere aritutakoa, zenbat titulu, eta bestea oraintxe irteten ari den mutila. Lee eta Hamilton aurrez aurre. Kanpora, baloia, Viktovacek jokadezan, berriro ere Liren eskuetara. Buelta erdia, ingurua aurkitu nahi, iruko jaurtik eta barrura Marko Popovicek orain. Sarrerarik ez du egiten normalean, baina urrunetik jaurtitzen badaki. 8 berriro ere goitik, beti ere Podgoricako taldea, Buduknost. Erasoan.
kateatu egin du hor blokeoan Ivanovic eta erasoko falta argia. Horba, Nikola Ivanovic, metro eta 80 da mutila. Grimau bizi-bizi, bere buruarekin haserre hala ere. Ez duelako baloia ikutu bai, baina lapurtu ez, Txaloak, miribilan, Roger Grimauri. Izan ere langilea da, profesionala da oso Grimau, eta bere buruakin haserre dagoela ikusi dutenean zaleek, abesa emango diogu, Txaloak emango dut, kariño pixkat, esan. Nik ez dakit nor dagoen haserreago, bera edo katxikariz, berarekin, Bakarrik zegoen hor, Zedomir Viktovac, eta sartu egin du azken bi jaurtiketak. Ez dago defentsarik, oso errez mugitzen dute baloia, nahi bezala gainaz kokatzen dute, utxunea dagoen lekuan, eta ondo bukatzeko aukerarekin jokaldi guztia. Joan daba berriro ere, Buduknos markagailuan 25 eta 36. Mihailovic sartu egingo aldaba barruraino, pertsonala egin diote, ez zuela jaurtiketak balio, baina ez, ez da hau bidea. Desesperatu xamar katxikariz, orain Sam kendu egingo dut Erbel berriro ere jokoan ipini, baina ez da gipanik, uste baino aldapak gorago, ez daukan partidua Bilbao Basketek. Zegoan izan, katxikarizek esate baterako, atzo berarekin barriketan egon ginenean, esan zuela, ez, lehenengo irabaztea da, lehenengo puntua, markagailua, eta gero igual rotazioak datorren igandean Real Madrid dagoelako. Uste dut Real Madrid inork gogoan baldin bazeukan, kendu egin barko duela burutik. Bai, momentuz bai, ez, nahiko lana badaukate baina aurrean, eta lehenengo helburua da gaurko partida aurrera ateratzea, ez, gaizki kantxaratu dira, eta badirudi bain bikoiztuen berko dula bere lana, Geskrapek partida hau aurrera ateratzeko. Raúl López izan gertatu zaio, nik uste eskatu egin duela, bai, eskatu egin du. Min hartu du, bai. Berak min keinua egin du, eta berehala eskatu du aldaketa. Zitziz jokoan, zuzenean joan da. Bikeko mutila, Kataluniakoa jezarlekura, ea ba. Badaukagun jakiterik, zer gertatu zaion. Zaintiritu txiki badela, kuadrizepsean. Ez da hori, albiste ona bilbotarrentzat. Basilaiadiz! Lau sartu ditu orain arte. Hiruko jaurtiketa bat, eta orain 1000 jaurtiketa libre, 5. puntua du greziarrak, 27 eta 37 hor. Mamadou Samb. Erasoan Ivanovic. Viktovac, besoak jaso, keinua egin. Mihailovic li. Bigei bat izango alda. Bai, urratxezke zeditzen hemen aurkian, baina bigei bateko eman die. Nabarmenak izan dira, ez irterak urratxa. Horregatik ba, ala iruditu zaigu, katxikarisek ere ala eskatzen du, baina epaileak ez dute olakorik ikusi. Hor, Hamiltonen pertsonala da. Bai, gaizki hasitakon gauzak kontra jartzen dira, ez, gehientzunak eta badirudi hori gertatzen ari dela orain arte. Berriz ere 13 puntuko aldea, aldapan gora partida eta berriz ere buru belarri sartu behar. Ba, ez 6 puntura urbuldu dira, bazirudien beste tono bat bazeukala, beste usai bat bazuela, urrina partiduak, baina ez, hemen Gaitz lan egin beharra tokatuko zaio Bilbao Basketi, partidu hau aurrera atera nahi baldin badu. Katxikari. We play 4 down. Moerman ikusten ari zarete hor. Bakeroak jantzita, ez dago jokatzeko moduan noski, 3 asterako dauka. Hori, Moerman hor. Soleoan dauka min. Eta beraz, 3 astetan ez du jokatuko, baina taldearekin dago jakina, eta animoak eman nahirik gainera.
Eta zaleak ere konturatu dira, gaurkoa ez dela erraza izango, eta hemen giroa sortu nahian. Bere taldeari txalo eginez, animoak emanez, Miribilako zaleak. Bat eta 15 falta da lehenengo zatia bukatzeko, 27-40 markagailuan. 13 behetik Bilbao Basket. Ziziz. Herbel dator atzekadetik, ondo. Oso ondo Herbel. Herbel sasoian dago, hori bai. Oso ondo dago, eta hemen ikusi dugu ez, arbelatxoan margotutako jokaldi guztia nola itzen den, pazientziez eta azkenean lortu dula ez, bere burua. Herbel joan zaio orain, Raul Lopezi bostekoa ematera, eta Raul Lopezek oraindik kamisetarik ez du gainetik jantzi, ez dakit hori... Baina ez dago jokatzeko moduan, Berak ere badaki, zapatilla dagoeneko kendu dizkie lokarriak zapatillei eta ez dago jokatzeko. Ba, ez da albiste ona, Bilbao Basketentzat, ez gaurko partidurako, baina ez bestela ere. Ze benetan zentiraturen bat baldin bada, edo muskularra baldin bada, hori ez da berehala, batean konpontzen. Bai, epe laburrean partida asko ditu, garrantzi handikoak, eta hori gertatu ezkeo, tamalez ez da albiste ona, ez? 57 segundu falta dira lehenengo zatia bukatzeko, 11 behetik Jeskra Bizkaia. Ivanovicen irukoa ikusi duzu hor, ondo orain arte. Arribitxia hor beste bat. Ivanovic partidu polita eginez. Irukoetan 4-3 sartu ditu. Eietxek dira dauzkan 9 puntuak. Eta Mihailovic orain. Jokua antolatuz, Ivanovicekin batera. Ara, atzeko aldetik etorri da, ez du sartu. Alexa Popovic, baina eskerrak. Ze bestela, jokaldia borobila zen Buduknostekoentzat. Ziziz eta Herbel. Mumruren bila, Mumbrure apenas ikusi du. Hor da Alexa Popovicekin. Bera, ondo Hamilton, ondo bakar-bakarri zegoen. Eta ikusgarri egina izan du saskiratzea. Pixka balandu ezkio jokaldiak neiko ondo ertetzen zaizkio, ez? Jeskrapi, baino neiko txukun ari da defenditzen Buduknost orain arte, eta erasoari begira, kalitateen falta ez dago hor, eta oso errez ari da jokatzen. Urratsak adierazi ditu epaileak, ies egin dio baloiak esku artetik, eta aurrera eraman du gero, ea ba! Segundu bat pasatxo falta da, lehenengo zatia bukatzeko zer egiteko gauza diren bilbotarrak, ara, Herbele eta Hamilton, elkarren kontra. Hamilton horrela jausteko behintzat, kolpea ikaragarria. Eta min, ez dakit min ez ote duen hartu, Biak ziren, baloi hori hartu eta jaurtitzeko gogoz, barrukaldeko bi jokalariak. Eta min egin dute, baina oraindik bada jaurtiketa bat egiteko modua ez ba. Hamilton gangainea bukatu da. Lehenengo zatia gaizki txarto. Bilbotarrak, 31, Jeska Bizkaiak, 40. Buduknostek, 9 behetik dira. Bilbotarrak Eurokopako lehenengo partidu honetan. Burumakur, ari gara ikusten Bilbotarrak. Dutxara, aldagelara doazenean. Atsedenaldi orain, eguraldiaren berri. Eta laizter gara berriz ere zuekin bigarren zatia kontatzeko, zuek ikusteko. Ea lehenengoa baino hobea den. Gero arte! Gabon danoi berriz ere Eurokopa da hau, saskibaloian Europako ibilbidea gaur hasi du Bilbao Basketek hemen, Buduknosten kontra Miribilan, eta oraingoz behintzat ez ustekoa esango nukenik Josan, 31 Jeskapek eta 40 ditu berriz Buduknostek. Beraz, 9 behetik dira bilbotarrak eta 14 behetik ere egon dira, lehenengo zatian. Bai, oso gaizki kantxaratu da, eta badirudi horren adierazpena, oraindikan aldageletan daudela, gauza asko zuzende beharrekoan dabil katxikariz. Bai, epelak entzun beharko dituzte jokalariek. Eta pentsatzen dut hain lana bikoiztuen beharko dutela hemen kantxan gainean, baino esan duzu moduan zenbakiak oso txarrak,
baloi erdibitutako baloi guztiak Budunostentzat. Montenegroko entzat Hiruko marratikan oso ondo asmatu dute, 12tikan 7 sartu dutelako hiruko marratikan, eta ikusita nola jokatzen ari diran, alaitasunez eta ezer galtzekorik erakusten ari dira, ez daukagola ezer galtzekorik Budunostek. Hori da, eta esan dugu, Europan beti ere, etxeko partiduak irabazi beharra dago, gero kanpokoren bat irabazita aurrera egiteko, garbi esan zuen Katxikarisek favorito direla talde honetan, gainontzekoak, Espiru gogoratu, eta Lukoil Sofiakoak, gaur gainera Sofiako taldeak irabazi egin dio Espiruri, baina inor gutxik espero zuen, eta nik uste zaleek ere ez ustekoa hartu dutela, betik ikustea orain, ez da? Bai, hala ematen zuen, ez? Partidan hasieran, errezago gainditzeko aukaria zela, baina badirudi oker jarri direla gauzak, zaleak ere ez zuen espero, ez? Horrelako emaitza atxeen aldian, 40 puntu jaso ditu bere etxean Geskrapek eta 31 bakarrik sartu ditu, ez? Ez indefenditurik ondo blokeo zuzena eta jarraipena, eta oso errez ari da jokatzen orain arte Podorikako taldea. Buduknosti normalean markagailuak laburrak, behekoak gustatzen zaizkio, baina 31 utzi du Bilbao Basket, baina 40 egin ditu Montenegroko taldeak. Ivanovic ikusi dugu, gaztea, joko antolatzailea, Arribitxia, oso ondo, eta Bilbao Basketen behar bada Raul López lesionatu eginda, kontuz, baita Herbel eta Hamilton ere bai, ez, balorazio begiratu ezte. Bai, balorazio horrean ikuspuntutik berenak ikusita zelan abetetzeko kapaz diren, bai Axel Herbel eta bai Raul López. Tamalez, badirudi ez, zuntza ustura txiki bat badaukala Raul Lópezek ez dakigu jokatzeko modurik izango duen. Jokinek behar badauka informazioa? Oraindik ezin izan dugu eduki informazio hori, galdetu dugu kluean, oraindik ere itxaruteko eskatu digute, ia gerosiago badaukagun datu hori hartzeko aukera, baina ni aukera gerturatu nahi zenean ikusi dudanagatik behintzat zuntza ustura badauka, berak esan die medikuei apurtu egin dela eta ez dut uste jokatzeko moduan dagoenik. 31 eta 49 azpitik Europako lehenengo partidua Eurocup. Aurten Euroligan sekulako gauak izan ziren igaz eta behar bada apur bat berago egotea, orain Eurocup jokatu behar bada hori igarri egin dute jokalariek eta baita zaleek ere, ez da? Bai, baina hala ere nik espero dut hendikan Geskrap Bizkaion bat ikustea bigarren zatian eta gainditzea markagailuan. Lana egin beharko du, galtza bete lan izango ditu hain bigarren zatian, baina espero ezagun, ez? Geskrap Bizkaia normal bat ikustea bere etxean eta zenbaki bere onera ekartzea berriz ere. Ze izan ere, Jokin, zaleak ere apur bat hotz orain arte. Apur bat hotz, bai, zuek esan duzuen bezala, baina, nik uste taldeak beraiek espaldin badi indarrik ematen zaleei, zaleek erora normala dain bezala ez dutela erantzuten, ez? Baina, ia bigarren zati honetan erantzuteko aukerarik badaukaten, eta, taldeak gora ere etortzen den, ez? 31 eta 49 azpitik, baina momentu batean 14 behetik ere egon dira gaur zuriz jokatzen ari diren bilbotarrak. Eta zergatik zuriz, lehen ere esan dizuegu, Buduknosteko jokalariren bati kamiseta aztu egintzaio txuria eta beraz eskatu dute urdinarekin jokatzea. Eta ni behintzat hau zabalik utzi nau, Podgoricako jokalariek bakoitzak bere kamisetak eta bere erropak ekartzen ditu, zapatila eta guzti bere boltsan, eta horregatik ardura ez da delegatuarena edo nahi danena, baizik eta jokalari bakoitzarena, ez digute esan. Ze jokalari izan den kamiseta etxean utzi duena, baina hor Katxikarisen aurpegia arduratuta dago, Fotis Katxikariz, eta ez dakizar esango zuen atzeen aldian, baina taldeak behintzat batez ere beste intensidade bat, beste oldarkotasun bat, beste jarrera bat erakutsi beharra dauka. Barkatuko Josean, orantxe bertan adierazi digute, ez duela Raul Lópezek gaur gehiago jokatuko, pintxaso bat izan duela, berak igarri duela, eta bada espada ere erabaki dutela ez jokatzea. Horba, baja bat gehiago, Morman ez zegoen jokatzeko moduan partidu hasi denean, eta orain bigarren zatian ez da egongo
Raúl López, lehenengo alegina Mumbruk egin du, bere betiko jokaldia, poste txikitik irtendakoa. Herbel, eta orain, hau bosteko titularra da gero, Basileia dizek irukoa ez. Errebotea luzea, Lik jaso du, baina zerako bosteko honetan orain, Ziziz, Basileia diz, Mumbru, Herbel eta Hamilton daude. Momentu honetan, talderik gogorrena, onena behar bada, bostekorik onena, Bilbao Basketen. Beraz, Katxikarizek esan du, ea ba nola aterako zareten orain, bigarren zatiaren haseran, ze hemen lanean jardun beharra dago. Arriskatu beharrean dago gaineaz, Eskara Bizkaia ikusita nola dagoen markagailua, ez? Nahiko hurbil dago, 9 puntura, baino hala ere, aurren dauden jokalariak badakite zertan ari diran, eta orain ez dago, ez? Txantxetako gogori. Begira zer egin duen Nikola Ivanovicek. Hirukoa sartu du, partidoren bigarren zatia hasi bezain pronto. Baina behin eta berri, ez? Jokatzen ari da, ez? Blokeo zuzena, eta atzetikan pasatzen badu antolatzaileak armatzen du besoa, eta erakusten ari da, behin eta berriro zezitala den hiruko marrotikan. Behin eta berriz ari gara gora aipatzen, eta aipatu beharra dago, ez dela Montenegroko joko antolatzaile nagusia. Hori Taylor Roches didela, Baskoniako jokalaria. Hirukoa berriro ere, hau ez da sartu, eta bi gizon errebotearen bila, elkarrezin konponduta orain Monbru eta Hamilton. Eta horixe besterik ez zuen beharroa. Kimika falta orain taldeak. 31 eta 43. Bai, esan behar nuen, guztu nuen bukatuta zeuduna, barkatu. Esan behar nuen, lotura txiki bat esan dugula, Baskonia eta Buduznozen artekoa, baina esan beharra dago, talde honetan jokatu duten, hainbat jokalari pasatu direla gero Gasteiztik. Adibidez, Dejan Tomasevic, Vladimir Michov, edo Igor Rakočević bera ere, eta nola ez Dusko Ivanovic. Izan ere, Dusko Ivanovic talde honetan, Pribe Ligako, orduko Jugoslaviako Ligako, saskiratzaile nagusia izan zen, gerora Splitera joteko. Reungo. Entrenatzailea Baskonian noski, Ordaldirentzat baloia. Kanpoan orain Popovicek, honek sartu egin du berriro ere hirukoa. Ez dute hutsik egiten eta badoa markagailuan. Buduknost, 6ko partziala, bigarren zatia hasi denean. Ziziz. Herbel, Hamilton barrukaldean lan eginez, eta Lik pertsonala egin dio. Bai, helduta zeukan besotikan hor posizioa harrapatzen ari zen Hamilton, eta hor Li borroka bizian behartuta ikusi da, ez? Falta egitea. Eta epaileak zain italiarrak ikusi egin dio. Horregatik ipini du Bunic orain bostekoan. Radonjic, Montenegrokoen entrenatzaileak, Ziziz, bera sartuko alda barrura. Ivanovicen falta. Behar bada, partidu amaieran hainbeste falta egin izana garrantzitsua izan liteke, baina oraingoz, defentsan gogor, Buduknostekoak. Eta gogoratu joko antolatzaile, bakarrakin dagoela orain, Bilbao Basket. Ziziz. Txaloka hemen zaleak, Hamiltonek berak bakarkako bidea egin nahi, pertsonala atera dio Bunici. Eta dagoeneko 3 dituzte, laurden honetan, 2 minutu terdi jokatu direnean. Jaurtik eta Hamiltonek. Eta badirudi ez, partida honetan, jokaldi gehientzunetan, jokalari bakoitzak nahi duela erabaki ez, buruz, beko zutonean edo hiruko marratikan. Taldeko jokaldiak gutxitan ikusi ditugu, etekin handia eman diote horrelako jokaldiak, baino zaitasunak, ikusten ari gara, erosari begira. Hamiltoni. Eta oso errez ari dira jokatzen. Ara, eta orain, Buduznostekoak ketxu dira, beko epaileak erasoko falta adirazi behar zuelako, eta gerora ez duelako hori adirazi. Jabetza beraz, Bilbotarrentzat izango da, Popovicen 3. Markorena, horregatik jezarlekura eta baloia jokoan. Bilbotarren alde, jabetza Zizizek, bera bakarkako jokaldi egin nahi, Herbel, ez du Herbelek asmatu, Zizizentza zen baloia, baina ez,
Alexa Popovic da orain. Aurrek aldera begira. Eta Podgorotxakoak eta gueneko bonusean dira, Basilia izen kontra orain. Popovic kanpora baloia atera behar eta erasoan. Adierazi diote Alexa Popovici. Itxutu eginda behar da apur bat hor. Barneratze alegin horretan. Bai, eta hor lan hortan maixua da, ez? Iarte mundikan datorren aurkaria Axel Herbel eta gaur ere oso ondo kokatu da, hemen ikusten dugu moduan, mugimendu txiki bat egin du, oso ondo, espazioa erabiliz, harrapatuz eta hor ikusi dugu, ez? Nola atera dion erasoko falta. Bueno, eta barruko jokoa indartu nahian edo Hamilton eta Rakovic biak batera kantxan, Hor da Rakovic, Zizisek, irukoa ez du jaurti nahi izan, Hamilton aurkitu du, bai, berriro ere goitibera Hamiltonek, Beine jokaldia erraz daukanean alaxe txikitzen du baloia estatu batuarrak, Paristik etorretako estatu batuarrak, 12 behetik oraindik, Bilbotarrak ea defentsan tenkatu egin beharko dituzte lanak. Eta bat hiru bateko zonakako defentsa izan daiteke edo? Ez bi eta hiruko defentsa, zonakako defentsa bat jarri du, Errebotean Milosevic etorri da, Bizkor eta Azkar. Eraso errebotea hartu dute orain Podgoritxakoek. Eta ezinez, soluziorik aurkitu ezinik oraingoz. Katxikariz, Mumbrú, hiruko jaurtiketa da Mumbrurena. Barrurantza zijoan. Barruan ere ikusi du behar bada Mumbrú berak baina atera eginda. Muturrekoa, sudurrekoa. Popovicek eman dio Hamiltoni. Ez duela ikusi, atzetik etorri dela eta. Hirugarrena honek ere. Eta Dejan Radončić epaiei esanez begiratu falta galde batean, begiratu bestean, Bai barroatien nioen behar bada partida amaieran garrantzitsuare izan litekela. Hala ere neko ondo ari da kudeatzen, Orain arte Radončić entrenatzailea badaki zer daukan aurkian eta errotazioak sarritan egiten ditu. Oaindikan, jokalari asko da, hiru faltarekin. Lau dauzka hiruekin, bai. Baino, hala ere, oaindikan ikuste ditxaurpena badaukala, ez? Iristeko ondo, partida bukaeran. Eta Ivanov eta Mugosa gazteak kenduta guztiak erabili ditu dagoeneko, 12koa da diferentzia. Badoa Mihailovic, Milosevic eta Hamilton dira. Milosevicek barrurantzako keinua egin, esku bakar batez, ederki. Alde batetik eta bestetik bietatik sartzen da. Baina ez dago mugimendurik, oso errez gainditzen dute defensa. Zonakako defensa edo buruzko defensa jarrita ere berdintzaile, azkarrago mugitzen direlako Montenegrokoak. Eta argi gorria edo naranja gutxienez piztuta dagoeneko. Erasoan pertsonala, baloia jabetza Buduknosteko entzat, eta diferentzia 14koa da, 5 eta 30. Hirugarren laurdena bukatzeko. Viktovac, Herbel dauka gainean. Eskrapek berriz ere aldatu egin dut bere defensa, ikusita etekin gutxi eman diola zonakako defensa horrek. Zeinei Zizisi? Bai, Zizisi, bai. Viktovacekin zegoen. Eta horre gorputzean bekaldetik gogor, zango gogorrak defentsan lekua hartzeko hor da Viktovac. Eta zer beste bitxikeria bat Zizisen inguruan, jokalari veteranoa bada Eurokopan debuta dauka, 10 urte jarraian Euroliga jokatzen eta gaurkoa lehenengo partida Eurokopan. Begira nola sartu den Mihailovic, etxeraino, barruraino, eskatzeraino sartu da hor. Vladimir Mihailovic, 22 urteko mutila, eta egia da, barneraketak direla bere lanean punturik garrantzitsuena, baina hori eskautean ikusita izango zuten noski. Bilbon, 36 eta 52, kontuz! Ikusita nola di joan partida, esan behar dugu, nahi asko gustatzen nahi zait Buduknosteko taldea. Ausartari da jokatzen, erasoari begira, etorri da
Badirudi ez, irabazteko asmoarekin eta hori ari da erakusten ez, ikusita gainaz nola jarri zaion partida. Eta oso ondo bideratuta dauka partidua, oso ondo gainera. 16 goitik berriz ere, Utxartea izango da. Eta Raul Lopezek ezin du jokatu, eta Niko Sisinea laugarrena da, Stay together, guys. Hey, let's go. The enemy is there, guys. The enemy is there. I'm trying to help everybody. Hey, Alan. Fran, go for Alex. Come on, guys. Come on. Let's go. Let's keep going. Let's go. Hey, let's win this game. I want to win this game. Okay, vamos a jugar 5. 5, movimiento, estás fuera. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Jesus utzi du kanpoan, ez da? Pile pitch antolatzen moduan badirudi ez, kokatuko duela. Eta Mungru ere kendu du. Bi txikiak orduan orain. Pile pitch Grimau eta Basile Jadiz. Hori da. Eta jendea ere hasi da arduratzen. Ustez gaurkoak partidu erraza behar zuen. Hala, ikusi dute behintzat protagonistek hasi aurretik, baina noski, Europa da hau. Egia da, Eurocup dela. Egia da, talde gaztea duela Buduknostek. Egia da baita ere, orain arte jokatutakoetan beti irabazi izan duela Bilbao Basketek, baina horrek ez du ezertarako balio partidua hasten denean. Eta markagailuak 16ko aldea erakusten digu. Aurretik dira Montenegrokoak. Rakovic, ea ba! Grimau eta Basile Jadiz. Hau berria da aurten. Kompetizio ofizialean behintzat horrela ikustea taldea. Grimau. Rakovic. Berak bakarkako jokaldi egin nahi, Serbiara gorputza atzera ez. Errebotea ondo, oso ondo ikutu du Atzamar puntekin hor Erbelek. Erbel bai, Erbet beti tak, seguru. Ondo baldima dago, Axel Erbelek egiten ditu bere zenbakiak, bere lana oso ondo betetzen du, laguntzak eskainire bai, erasoan oso ondo kargatzen du, eta defentsako lanean ere bikainari da gaur ere. Mihailovic eta Basile Jadiz, Greziarra Mihailovicen atzetik, borrokan, hor da, 2 segundu baino ez, Rakovic atea zaio, eta erlojua hutsean dago. Bai, epaileak oraintxe konturatu dira, eta baloia Peskara Bizkaian entzara. Hor ba, jendeare jotake irabazi arte kantuan, defentsa hon bat bai gutxienez. Rakovici falta pitatzeko arrisku handia izan da, baino ez diote zer adierazi eta eskerrak, eskerpentzat. Basile Jadiz. Bera bakarkako jokaldi egin, Grimau, kurrunekoa, barrura! Bikoa dela eta Utxartea eskatu du berehala Radonjicek. Bi defentsa on, bi eraso produkzioa lortuz eta Montenegroko entrenatzailea arduratuta jokoa bosteko asmoz, ezta? Bai, eta hemen sekretu gutxi dago, nik uste dut hemen Geskrape badakiela zer egin, defentsa ohortu eta erasori begira Budunosteko jokalariek bezalako kalitatea badaukatela erakutsiz edo gehiago, nik uste dut hurbiltzeko parada izango dutela. Zutan, Dejan Radonjic, baina oraindik 12 puntu goitik, noski, hoixe da, horri nahi dio eutxi. Eta zaleak ere arduratuta ikusten ditugu, horre aurpegi luzeak, Burumakur, bat baino gehiago gozatzeko eguna behar zuen, Europan berriro ere partidu bat miribilan aspaldiko partez, baina orain arte behintzat sufritzen ari dira, zaleak eta jokalariak, presioak oraino, defentsa aurreratuta orain Bilbao Basketek. Milosevic eta Erbel. Orain bai, orain defentsa gogorra du.
Bilboko taldeak, keinuak, kanpora atera behar, eskuak karbatez jaurtita. Oso ondo Milosevic, oso ondo Estranilla Milosevic. Grimauk bera bakarkako jokaldi egin nahi izan du, naiz eta Rakovic alboan zeukan bakarrik, ez zuen ikusiko noski. Eta Milosevic Pilepitzekin, berriro ere poste txikian, kanpora, irukoa da jaurtiketa, ez da sartuko, baina nola ba hor Bunich bakarrik. Sartutagoak daude partidan, hasiera-hasieratik eta erdibitutako baloi guztiak. Bai, asko ze hobeto eta azkarrago ari dela jokatzen. Pilepitzena ez da sartu, errebotera joan da hor, Rakovic borrokan, eta Grimau. Horretzaukan egia esan, errebotea hartzeko aukera hundiri, baina borrokan egin nahi izan du, gutxienez, Gezia aldatu egingo du, Geziaren norabidea aldatu egingo du, baina baloia oraingoz, lehenengo, urdina izango da. Eta hirugarren laurdenean baton bate nabarmendu baldin bada, Estrainja Milosevic izan da, eta orain hemen zegoen arnaz estu batean, iaia etzan da lurrean, eta entratzaileak kinu egin dionean, altxatu da segituan, eta hortxe, borrokan berriz. Ondo, defentsan Basilei Adiz, Grimau, hortxe da Basilei Adiz, bai, kontrarasoan bizko razkarreta ondo. Grimau defentsan. Orain garra zua eta energia sobera defentsan. Ez alda berandutxo izango. Defentsa eskatuz Miribilako zaleak. Rakovic gora, trapa egin diote bikoa. Ondo oso Rakovic. Eta pertsonala Milosevicek. Estrainja Milosevicek. Laugarrena da. Eta Ivanovicek hanka sartu du hor, eta aukira Popovic irten da bere ordez. Eta Marko Popovic ere irtengo da Milosevicen ordez, izan ere laugarrena da bai. 1:27, hirugarren laurden hau amaitzeko, baina defentsan, orain ikusten ari garen tensioa, energia, eskua, gorputza, dena. Zaitasun gehiago ditu Nostek ondo jokatzeko, oain ez du ainerrez mugitzen baloia, erasoan, zaitasun gehiago ditu, bikoizteko baloi horiek, punteatuta izaten dira jaurtiketak eta badirudi, oain tensio honekin urbiltzeko aukera izango duela partidan, baino esan zin moduan. Hala ere bendikan aldea handia eta oso errez jarraitzen du jokatzen, eta gintzen mazera. Marko Popovicek azkenean, bai, jaurtiketa, errebotea Marko Popovicek berriz ere, oso ondo defendatutakoa, ala beharrez eta oso behartuta jaurti dute hor Podgoritzakoek, baina errebotea jaso dute erasoa. Alexa Popovic jokoan, bigizton ditu gainean, kanpokoa da jaurtiketa, ez da sartuko, errebotea Rakovicek, ondo, orain bai, hau da Bilbao Basketen jokoa, defentsatik azten dena beti esaten duzu entrenatzaile. Basilei Adiz. Kanpora, Pilepic. Bera bakarrik egin nahi jokaldia, ez da. Eta baloia. Eta gauzak ez direnean irtetzen, Pilepicek zer pentsatuko ote du gaurko partidua. Bat dena ez diatondo egin. Orain arte behintzat. Naiz eta jabetza bat gutxienez orain laurden honetan eta laugarren laurdena falta den 13 behetik Bilbao Basket. Pilepitzetzat ez da lan erreza, normalean minutu gutxi jokatzen dituen jokalaria da. Eta gaur Raúl Lópezen lesioarekin pentsa ez ardurak dituen antolatzaile moduan jokatzen, Zizisek lau falta, eta hala ere ezin ondo zuzendu bere taldea, minutuak izan arren. Pilepicei buruz ari gara, baina Zizisek berak ere ze pentsatuko du, Eta baloia oraindik ere urdina izango da. 4 segundu baino ez dira falta. Lehen asmatu dute, laurden baten bukaeran asmatu dute, 3 bat eginez gainera. Podgoritzakoek, Budun Nostekoek. Ea ba. Mihailovicek barrura, ondo defentsa. Ez da beste zertarako denborarik.
43 eta 56. Hirugarren laurdena ere Podgoritxakoentzat. Iragarkiak eta bere alagarazuekin. 43 eta 56. Eskrapek 43, Buduknostek 56, 10 minutu dauzka. Eskrapek orain arte egin ez dituenak egiten saiatzeko. Partiduari buelta emateko hain zuzen ere. Bai, baina zenbakiak nahiko gogorrak ikusten ditu, ez? 11 puntu sartu ditu Eskrapek lehenengo laurdenean, 19 bigarrenean, 12 hirugarrenean, eta 13 puntu zari da galtzen, ez? Orduan, pentsa, zenbateko lan egin beharko duen, iraultzeko marjalailea. Biko jaurtiketetan oso gaizki gainera. Porcentai kezkagarriak, iruko marratikan ere, 100-tikan 20, 10 saiakera egin ondoren bi bakarrik sartu ditulako. Eta beste taldean zenbaki harrigarriak erakusten ari dira. 10 minutu, eman egin beharko diogu talde honi. Merezi duen konfidantza, beste partidu batzutan ere erakutsi du eta une gogorrak iristen direnean, badaukala talentua, badituela doaiak eta entzun biribila. Si se puede kantatua hemen Miribilara hurbildu diren zaleak. Hau estatu batuetako Yes We Can alda. Eta aquí Barack Obamak irabazi duena. Ea ba, Yes We Can. Ea ba, egiterik daukan, lortzerik daukan Bilbao Basketek 13ko diferentzia horri buelta eman da partidua irabaztea. Europako lehenengo aurten. Munbru. Antolatzen lini gabe, kantoratu da nahi Eskrap. Grimao, egingo ditu lan horiek, ikusita pile ditxek ez dula asmatu. Eta Munbru kapitaina erantzunkizuna hartuz. Grimauk pertsonala egin duela dio repaileak, Ivanovitzi egin dio pertsonala. Gehiegi arriskatu du, baina hor Ivanovic gaztea azkarra da gainera. oso ondo, Abila eta azkarra. irakurketa oso ona egin du. Urras bat atzera, patxada hartzeko, ipurri altxa du Grimauk eta bere aurka joan da, falta ateratzen da. Hor da Ivanovic berriz ere, Grimauk dauka defentsan, Ivanovicek bakarkako jokaldia, ez da sartuko. Ez dakit horre... Asarre entrenatzaia izan ere Munbruk ustaia heldu du eta hori berez 2 puntu dira, Munbruk irukoa, ez da sartu. Eta Basilei Adisek Bultza egin dio bai. errebotea arropatu nahi zuen. Eta aurrean zeukanari bultza egin dio. Beraz baloia Buduknostekoentzat. Ivanovicek eramango du gora berriz ere. Eta Fisiz, kamiseta jantzita. Antolatzailea bakarra du. Katsikarisek eta Ordali. Erbelek pertsonala egin omen dio, naiz eta berak baloiari garbi eman diola eskatzen duen. Hale, mate zuen, bai. Nik uste ez dela falta inundik inora egon. Gainera epaiak hortik ezin zuen ikusi. Falta egin duen edo ez. Eskuekin izuntzen. Ez, baloia garbi izan da eta zain italiarrak adirazi du eskuakin jo diola eta besoa jatsi egin dula, baina nik uste ikusita gaina zerrepikapena nahiko garbi ikusi dugu, ez? Baloia ikutu duela. Jaurtik eta libreak Lik. 25 urte ditu honek, esan dizuegu, Finlandiarra da, Italian ibilitakoa gaztetan, 28. Bigarrena ere sartu egin du. Eta hortxe diferentzia 12koa Munbru. Munbru eta Grimau orain baloiak gora eramanez. Erbel. Veteranoak ipini ditu kantxan orain. Bilbao Basketek, Atsikarisek hain zuzen ere. Eta jakina. Honelako momentuetan eskarmentuak badu balioa. Eta normalean burua hotzago aukiten badakite. Veteranoek ez da sartuko. Jaurtiketa hori begira nundik hartu duen errebotea Erbelek oso ondo. Gaurkoan behar bada aipagarriena Erbel da bere lana ondo egiten ari den bakarra. Agian.
Bai, oso ondo irabazi dio hemen ere posizioa, ez? Atzekaldean zegoen, baina pixkin egin dio albotikan eta harrapatu egin du, ez? Baloia, eta hala ere falta egin ondoren lortu du, ez? Herbelek urruneko jaurtiketa ez, hori ez da bere lana normalean. Eta Alexa Popovicek hartu du baloia eskutan. Herbelek normalean gertu dagotik jaurtitzen du. Eundeko 15 baino ez. Eskatzeko eurekoak, Eundeko 15 baino ez. Herbel defentsan. Basileiadisek itkutu nahi. Azkenean Alexa Popovicen eskuetara. Azken segunduan egindako jaurtiketa errebotea Herbelek. Basileiadis. Mundu bere lekura. Basileiadis bakarka. Ez. Errebotea Herbelek. Ez. Hiru gizon. Errebotearen bila eta bata besteari kendu egin diote. Bai, eta hor falta egin diote Herbelei, baina Rakovicek egin dio. Bai, sinistu ezina, ez? Zenbat talka egiten ari dira elkarrekin gainez. Talde berdinekoak. Utxartea berriz ere 15-era joan da eta Buduknost. 7:41 partidua bukatzeko. Grimau joku antolatzaile modua ipinita ere ez dio. Taldeak nahi zuen etekina eman Katxikarizi. Tensioa eman dio defentsan, baina hala ere ez du lortu, ez? Urbiltzea markagailuan, baina zerbait probatu beharrean zegoen. Katxikariz ikusita piletitzekin ezin zuela eta pentsatzen dut Zizizekin nahiko dela bukatu, ez? Eus esan da bezuen ez alda hau Zizizen garaia. 10 Euroliga. Euroligak irabazitakoak. Ligak irabazitakoak, bai Grezian, bai Italian, bai Errusian. Hala ematen du, ez? Esperientzia eta doaiak baditu. Orain erantzukizuna hartu beharko du. Hemen zaleak behintzat, burumakur eta ezin sinetxita daude danak, Nik uste jokalariak eurak ere ez zutela olako partidurik, espero. Hala ere indikania 8 minutu gelditzen dira. Horrelako egoeran normalean proposamenak izaten dira, entrenatzen diren gauzak egitea, ez? Bost eta utzeko partzialak edo partida laburrak jokatzea, ez? Defentsa on bat egin ondoren, jokatu erasori begira, beste defentsa on bat egin, eta eta gehi bateko jokandi bat asmatu, edo hiruko marra bilatu, sisteman bidez eta horrela, ez, saiakera hauek bilatuz, baina badirudi ez, urduri xamar ikusten degula momentuetan Jeskrapeko taldea. Bai, eta elkarren kontra hainbeste bider talka egiten dutenean, hori ja esanguratsua da. Esanguratsua izan da baita hor Raul Lopezen irudia. Kanpoko erropekin jantzita dago bai, baina bere taldekidei eskatuz, ez? Eskatuz beti ere Raul Lopez berea eman nahian. Bai, lehen aulkira joan denean min hartu duenean, Mamadou Zambi esan dio, horrela ezin da defenditu, bi gehi bateko bat egon da hortxe justu, eta orain hor egin behar duzuna hau da, eta zera da, eta entrenatzaile paperak ere betetzen dituela Raul Lopez. Ez da albotik ateratzeko ere ez. Hor Hamiltonek besoa luzatu du, baina ez dio pasea ondo eman. Grimauk. Eta orain baloia berriro ere Buduknosteko entzata. Alexa Popovic. Zabalik. Mihailovic. Eta Basilaides Mihailovicen defentsan. Hamilton ere bai. Urruneko jaurtiketa ez da sartuko. Errebotea Herbelek. Basileiadis. Mihailovic bakarri dauka aurrean, ala ere zai egotea erabaki du. Orain barrura Hamilton, bai, oso ondo. Pazientziarekin jokatu du hor Basileiadisek. Hori ere joan den urtetik ona ikasi egin du behar bada greziarrak. Aukerarik onena zein den ikusi eta orduan egiten. Pertsonala mundu. 13 da. Diferentzia, 13 puntu behetik Bilbao Basket. Eta isilik hemen. Miri-milan zaleak isilik. Arduratuta, kezkatuta. Ziztu zinik. Bai. Erreza zirudiena, estraineko partidua Eurocupen begira. Gauzak asko aldatu beharko dira, gaur Bilbao Basketek garaipena lortzeko. Denbora badago. Lau gizon gainean, errebotea Grimauk. Berak joan nahi du aurrera, Ivanovicek egin dio, pertsonala. Laugarrena honek ere bai.
Horregatik aldaketa seguruenik. Bai, eta Milosevic irten da kantxara, eta hauek ere joko antolatzailerik gabe jokatuko dute, Hori da. Begira nolakoak gertatzen dira onelako partiduetan. Ez da sarri ikusten. Alakorik Grimau. Grimau bera bakarri jaurti, ez da sartuko. Gora baloia, eta berriz ere baloia Buduknosteko entzat. Bitxia da, baina hiru baloiak beraientzat izan dira, Eta orain bai, orain Ziziz jokora. Hor ditu ba, Zizizek. Greziarrak hor dauzka. 6 minutu. Zer egiteko gauza den erakusteko. Joku antolatzailea badela badakigu. Aparta ere bai. Erakutsi beharra dauka. Orain, behar bada, Bilbora etorri denetik hause du. Unerik garrantzitsuena. Mihailovic defendatzen dago orain Ziziz. Milosevic eta Popovic. Popovic kanpora, ez da iruko jaurtiketarik. Mihailovic eta berriro Popovic, 4 segundu, 24 jokatu nahian. Ez da sartuko baloia, errebotea erasoan berriz ere Milosevicek, nola ba? Hiru gizon ziren hor zuriz jantzita. Horrek adierazten du, komunikazio aldetik ere gaur zer gutxi ikusi dugula, eskarpen barnean. 10 errebote jaso dituzte erasoan. Milosevic, bera bakarrik, esku bakar batez, eta sartu, ene. Oso ondo, Suerte apur bateaz ere bai, baina esku bakar batez, erditik sartuta, 3 segundu faltan, eta honela egin behar dira jaurtiketan. Mumbrú, baita Mumbruk ere. 5 minutu, azken 5 minutuak, ea ba, diferentzia 13koa da. 13ko diferentzia 5 minututan, Josan. Bai, 10 punturen aldea lortu du lehenengo laurdenean, eta geostikan kudeatzen alde hori, nahi bezala. Areagotzen noiz behinka alde horiek, hurbiltzen den momentuan Jeskrapek ardurak hartzen dituzte garrantzi handiko jokalariak, adibidez Milosevicek, Ivanovicek, Popovicek, eta oso ondo ari da kudeatzen, alde hori, eta erakusten gaineaz ez dira kokiltzen, eta partida irabaztera, etorri direla. Zizizek Katxikarizi begiratu egin dio, eta Katxikarizek ez da zer egin behar duen esan ere ez dio esan. Bestaldera begira zen. Intzagik. Jokatu eta egin du. Baide. Ia, zer egiteko gauza izan. Milosevicen 5. Bueno, lehenengo gauza positiboa. Estranilla Milosevicen 5. bai, lehenengo mutila badoa jesarlekura 5 falta egin ondoren, gogoratu. Bilbao basketen, Raul López ere jesarlekuan dagoela, baina lesionatuta. Okerragoa da hori. Eta jaurtiketak Basileia dizek, isilik miribila. Jaurtiketa libre ditxalo egin beharra, Amabi behetik. Bigarrena ez. Eta baloia beraientzat izango da, Hamilton sartu delako, esaten dute behintzat epaiek. Naiz eta Erbelek esaten ziren, Hamilton baino lehenago beste batzu sartu direla. 4:20 eta jaurtiketan libreetan ere zinez. Lapurtu Mumbrú. Bai, oso ondo oraingoan. Hauxe behar du Bilbao basketek. Honelako jokaldi pare bat behar dituta Mumbrú zalei eskatuz. Mumbrú ere zalei laguntza eskatuz. 10 ipini dira, Josan. Bai, bueno, haindikan partia bizi ditu dago, lau minutu 14 segundu haindikan irautzeko aukera guztiak ditu Jeskrapek, baino hala ere ikusin berez ze proposamena erakusten duen oain Buduknostek ikusita nola dagoen markagaria. Ako bude igrali čovjeka, igramo 4 down. We're gonna play 4 down, they play man to man. Two, set a pick,
lastetasuna izango tedan edo ez aurkaria orain Budugnostentzat daizte ikusiko dugu, ez? Orain arte erakutsi dute Ausart jokatu dute. jokatzen eta kalitate handiarekin, ez dira kokildu, eta Basiliadis ere jendeari laguntza eskatuz. 54 falta da partidua bukatzeko 10 beti Bilbao Basket. Ivanovic, bere atzetik Mumbrú, Basiliadis defentsan. Eta orain Mihailovic Mumbruk hartuko du. Gezurra dirudi Ivanovicek 18 urteo besterik ez dituela. Hiruko jaurtik eta Ivanovicek ez da sartuko. Hamiltonek errebotea, Zisis. Ez dago jokaldi azkarrik, ez dirudi behintzat. Mumbrú poste txikira joango da, beti bezala. Herbel eta Mumbrú. Zisis. Antolatu zakik orain jokaldia. Alaxe esan dio, Zisis barruraino, Hamilton bai. Oso ondo orain bai. Behin goz alako batean. landutako sistema osoa egin dute eta azkenean desoreka lortuz Hamilton utzi diote berritzeko aukera. Mihailovic eta Ivanovic. Jokaldia zein egin behar duten jezarlekutik esan du entrenatzaileak. Mihailovic berriz ere. Zarata. Bai, Zarata hemen, burrunda ikaragarria dago, miribilan. Defentsa nor. Basiliadis. Urratxak izan dira. Epaileak adierazi du, 24 segundoa pasa direla. Igual dio, baloia. Bilbao Basketentzat izango da. 3 minutu, diferentzia 8koa da. Zisis. Duguno zentratu baina aukera da, jabetza luzeak egitea, ez? 8 punturen aldea hoa indikan, baino... Mumbrú, oso ondo ikusi du, Herbelek, Mumbrú. Eta presioa. Presioa kantxa osoan egin dute. Bilbao Basketekoek jokatu dira berriz ere. Baloia. Veteranoen arari noski. Hamilton ez dago hor. Errebotea Mumbruk. Mumbruk Zisisi baloia. 2 minutu eta 20. Hor ez dela pertsonalik egon erabaki dute epaileek. Bilbotarren mesedetan. Eta orain jokatu behar da buruarekin, Bihotzarekin jokatzea bai, baina buruarekin ere bai, Herbel Hamiltonen bilari da. Mundaioko antolatzailea, gordeta bazter batean. Bai, horren bilari dira, bai, gaineta berri. Hamiltonek urruneko jaurtiketa bai! Sartu egin du. Hamiltonek 2 minutu faltan, 4 puntura ipini da Bilbao Basket. 4 puntura 2 minutu faltan, badatoz beti gora. 11-hutseko partziala. Ivanovic. 24 segundua jan nahian noski. Bera bakarrik, kanpora, urruneko jaurtiketa. Ez da sartuko, errebotea Hamiltonek. Zisis, bizkor joateko bestaldera. 1:26. Badauka iristeko modua Bilbao Basketek. Ez dagoela pertsonalikor. Hamilton, bera bakarrik sartuko alda. Kanpora, Zisis. Hamiltonen bila Zisis. Hor da, ez ba. Ez dago pertsonalik eta huts egin du Zisisek jokaldi horretan. Bat egiten horrekin jokatu nahi zuen eta hor oso ondo defenditu du hor Budugnostek. 1:10 partidua bukatzeko, diferentzia 4koa da, baina jabetza eta erasoa Budugnostek dauka. Lita Hamilton, buruz burukoa. Lik sartu egin du. Minutu bat. Falta da eta 6 behetik dira bilbotarrak. Zisisek 3koa, Barrura 3koa. 3 puntura beraz, 56 segundu faltan. Bilbao Basketek partidua hortxe dauka, iritsiko aldira garaiz. Zuzendu du hor bere akatza Zisisek eta erabaki... Mumbruk baloia lapurtu, bera bakarri doa. Bai, bikoa da eta jaurtiketa. Eta Ivanovici bosgarren atera dio eta nola atera gainera, Horren bila joan da zuzenean eta sekulako saskiratzea lortzeaz gain partidua berdindu dezake eta Ivanovic bezalako jokalari garrantzitsu bat kalean utzi. Baina, hala ere, lehenengo sartu egin behar du jaurtiketa hau eta gero oraindik jabetza Budugnostekoena izango da 44 segundu faltan. Eta orain Katxikariz eta Zisis elkarrekin berriketan timeout eskatuz, iruditu zait
Montenegrokoak. Azer izarra den Mumbrú, Logarri ja lotzea. Arra sartzeko. Arra sartzeko. Hori txikitan ere egiten genuen guk. Entrenamentutan sartu du, berdindu egin du partidua. Bilbao Basketek eta orain bai. Hau da miribila efektua orain. Orain bai, orain hemen dantza, burrumba, zarata eta babesa, txaloak eta musika. Hor daukazue, 17 eta piko partziala. Zaleak ere pozik, baina 44 segundu falta dira ia, eta hemen partidua berdindu baino ez du egin orain arte Bilbao Basketek. Bai, oaindikan ikusin beste gertatzen den. Hala ikusita nola jarri dan partida, gutxienez luzapena lortzeko bidean jarri da. Baina espero dezagun, erabaki zuzenak lortzea azkeneko bi jokaldietan. Zizisek izango du ardura hori, baina hor da Mumbrú. Egia esan partiduaren amaierako jokaldi hauetan Mumbruk erakutsi du norden. Itzala dauka gizon honek, jokalari honek, badaki zein momentutan zer egin behar duen, entzun da ikusi miribila. Horixe da miribilako giroa, 43 segundu falta direnean partidua bukatzeko, berdindu egin du norgehiagoka Bilbao Basketek, baina irabaztea da kontua. Alexa Popovic, Basileia diztauka gainean, baita Hamilton ere. Ez dago kanpoko jaurtiketarik, defensa gogorra, hirukoa da, sartu egin du jaurtiketa, eta nola gainera Marko Popovicek. Nolako defentsa egin duten bilbotarrek eta ala ere hirukoa atera du. Guztiak isildu, Oso ondo jokatu du gaineaz Budunostek. Bazekien bere aukera guztiak hortikan zetozela, ikusita ze gogorra egin defenditzen azkeneko laurden honetan Gestrat barrukaldean. Eta erabaki dute kanpokaldetikan jokatzea eta lortu dute. Etzen erreza gainaz jokatzea hori, baino asmatu egin du eta meritu handiko saskiraketa. Eskatzen ari zen hor, Grimau zapaltzen zegoela, baina nik uste hanka atera egin duela jaurtitzeko hirukoa, Begira, Katxikariz. Zer da, hirukoa edo bikoa, 23 segundu faltan. Oain Katxikarizek lortuko du aurreratzea baloia. Erasoko kantxara eta pentsatzen dut azkar jokatzeko aukera jokatuko duela. Biko bat ere bai, balekoa? Bai, biko bat ere nik uste dut bonusean sartuta hori taldeak eta hor pentsatzen dut erabaki zuzena dela nola edo ala asmatzea. Nire ikuspuntutikan bi puntukoa ona da oraindikan kontuen izanik 23 segundu gelditzen direla eta aukera gehiago izango direla. Hori iruditan ikusi dugu bazirudien hirukoa zela jaurtiketa, esan? Beste aulkian eskatzen ari ziren eta berriz faltarik ez egiteko, faltarik ez. Oain ikusita hirukoa sartu behar baldin badute, hirukoa, baina faltarik ez. Ziziz, 22 segundu, hor ba? Araba. Bikoa. Ez da txarra, Budunosentzat horrelako bi jaurtiketa ematea zizizi ez da txarra, baina ikusi marko ditu lehenengo, hiru kontutan izan, diferentzia hor daukazue hirukoa dela. Erreboteare zaindure bai, oain Budunostek. Ez pare. Hor ba, lehenengoan kale egin du Zizizek. Baita bigarrenean ere eta errebotea gainera Budunosteko entzat, Basileia dizek hain gainera pertsonala berehala. Zizizek gaurkoan ez du bere ametsozko partidua. Ez orain arte behintzat. Zehirukoa diferentzia eta jaurtiketak gainera. Jaurtiketak Marko Popovicek izango ditu eta oraintxe erakutsi digu gainera hirukoa nolakoa egin duen dan nundik. Beraz, jaurtiketetan ez duke printzipio zarazo handirik eukidea.
barrura lehenengoa, aurrenekoa du, partiduko lehenengoa du Marko Popovicek. Eta baita bigarrena ere. 20 segundu, gogoan izan, partidua bakarrik ez aberaxa ere garrantzitsua izan litekela. Ziziz, Mumbruk irukoa, ez da sartuko, errebotea Erbelek, pertsonala egin diote. 12 segundu eta pertsonala egin diote. Irabaztea oso zaila dauneko. Bai, Budunostek badaki ez, oain zerbait oso gaizki eginakoa egin behar dula partida galtzeko ikusita zebantzaiaretan 5 punturen aldea, bi jaurtiketa egia da dituela oain Erbelek, baina ikusita jaurtiketa libretan ere azkeneko jaurtiketetan ez dula ezer lortu, pentsatzen dut oain... Galdu egingo du ba. Bai, ikusita gaina Bilbao Basketek eta galdu egingo du gaizki jokatu duelako hasieran. Gero partidua berdintzeraino iritsi dira, baina berandu. Eta badirudi alperrik gainera. Dena den, gogoan izan, beti esaten dugu Europako partiduetan, aberaxa ere garrantzitsua izan litekeela, eta ez toka hemen inork erotu beharrik orain. Ez, ikusita gainaz horrelako ligaxka laburrean 6 partida bakarri dira. Eta aberaxak garrantzia handia izan litezkeela, zentzuarekin jokatu behar da momentu hauetan. Momentu beroak dira, badakite jokalariak ez dela gogokoa horrelako partida bat galtzea etxean, baina hala ere kontuan izan behar da. Bueltako partidan ondo gantxarotzen badira aberaxa ganditzeko aukerak izango dituztela ere. Ziziz aurrera, ez da sartu, eta jaurtiketak izango ditu. Baina bi jaurtiketa eta ez 3. Azpian izan dela falta, jokalariek eta zaleek eskatzen zuten jaurtitzen ari zela, eta azpian izan dela falta epaile batek, orain epaile nagusiarekin hitz egiten, eta ez dakigu, 3 emango diote. Bai, 3 emango dizkiote, bai. Honek logika gehiago dauka, ez? Bai, baina ez dago jokoan partidua, Bestela... Ez dago jokoa, baina 3 sartzen baldin baditu, oraindik baloia lapurtu eta... Ikusi izan ditugu bai, horrelakoak eta baita aldrebesagoak ere, nun dagoen baloiare ez dakite. Une honetan danak jaurtitzeko zai eta baloia beste kantxan zegoen. Zizisek izango ditu jaurtiketa libreak, lehenengo biak ez ditu asmatu. Hau bai! Nola berotu den jendea berdinketarekin, baina gero ez ditu erabaki onak hartu Bilbao Basketek, eta berandutxo iritsi dira. Bigarrena ere bai. Eta orain Marko Popovic, jaurtiketa egiten ari denean Ziziz, Marko Popovicek kinuak egiten ditu, eta hemen jende dana teknika eskatzen. Bat falta zaio Zizizi. Ez da erreza izan behar, hor konzentratuta egotea, 3. jaurtiketa du Zizisek, eta gero 6 segundu faltako dira, gogoan izan. Baita hau ere, 6 segundu faltan, baloia Budunosteko entzada, hor ba, nola, zapaldu egin diotela esan diote, Mumbruri, zapaldu egin duela. Marra esan diote, bestela lapurtuta zeukan hor baloia Bilbao Basketek. Ea ba, 6 segundu oraindik, bibeetik Bilbao Basket. Li, ez dauka lagunik. Azkenean, Bosti. Eta pertsonala egin diote, joko antolatzaileari, 4 segundu. Eta Bostek ere sartu egin beharko ditu. Sartu egin beharko ditu, biak gainera. Bai, orain arte ez du ez askorik erakutsi ez, Demartis Bosek, baina ikusin beroan zer egiten duen. Mumbrurena izan da, Mumbruren 5. da, kapitaina beraz, Jesarlekura, eta on jendeari presioa sartzeko eskatuz, Ziziz. Orainik luzapena ere posible da, Bai.
Ez du sartu lehenengoa Bostek. Eta hemen batzu ja dagoeneko 3-3 eskatu. Lau segundu eta 7, eunen falta dira gero. Bigarrena bai, 3ko jaurtiketa bat behar du berdintzeko Bilbao Basketek. Basili Jadizi, pertsonala egin diote, ez dio epaileak egia da, ez esan duela. Lehenago pitatu duelako falta bai. Bai, hori egia da. Baina, zenba gauza gerta litezkeen saskibaloian, ez da? Hain segundu gutxitan. Hor da pertsonala, gero, bai, hor pitatu du, gero jaurtita sartu egin du, baina egia da, egiari zor. Bai. Hor Popovic neiko garbi joan da, ez falta egitea, 3ko jaurtiketa ez egiteko. Oin lehenengoa bintza sartu egin behar. Helburua lortu du. Lehenengoa derrigor sartu behar, da gero? Hori da, eta gero nola jokatu. Ez, begira nengoen Rakovic ez dute zuen atera nahi, Katxikarisek horregatik errebotearen bila joateko, baina lehenengoa bintzat derrigor sartu behar. Gero 3 segundu eta eunen faltako dira. Ondo! Basile Jadizek barrura. Eta entrenatzaileari begiratu dio, ea zer egin behar duen galdetzeko. Bai, eta beste entrenatzaileak ere begiratu dio Katxikarisi, eta Katxikarisek ez du ezertxo egin. Erreboteak, Basile Jadizek, barrura! Barrura Basile Jadizen, jaurtiketa. Segundu bat falta oraindik, ez da baloi hori sartuko. Hau da, amaika ikusteko jaio gara gero. Esan dudik, luzapena posible zela. Hor da Basile Jadizen jaurtiketa, errebotea berak jaso du eta sartu egin ditu beste 2 puntuak. Garaiz, justu, baina garaiz iritsi dira Bilbao Basketekoak azken segunduan sartutako saskiratzerri esker luzapen eukiko du. Bai, azkeneko laurdenaren erdibidean partidak hartu du, ez? Luzapen usaila eta orain bai, ez? Atletikan etorritakoan lortzen badezu horrelako helburua, arnasarekin eta indarrakin etortzea, eta nik uste dut hain aukerak badituela, ez? Hain Jeskrapek irabazteko partida hau, baino. Horrekan jokatu inber, ikusita gainaz, zenbateko zama daukaten falta personalarekin budunosteko taldekoak. Hori esan behar nuen, Ivanovic kalean da, Popovic kalean da, eta Milosevic ere bai, 3 jokari oso garrantzitsu, Eta Bilbao Basketi dagokionez, kaleko ropekin jantzita Raúl López lesionatuta, eta Munbru ere 5 pertsonalekin kanpoan. Zer den fedea gero, Eta zer den berandu konturatzea. Nola egin behar diren gauzak. Ze hau, orain ikusten ari garenaren arabera, entzun da begiratu Miribilari. Miribilako sale batzuk, partidua bukatzea zela galdu egingo zuela ikusitakoan, uste dut alde egin dutela, eta damutuko dira ba. Jarrai dezatela telebistaz, sartu edozein tabernetara, edo begiratu internetez. 71 eta 71, Jeskrap eta Budugnost aurrez aurre, Europako lehenengo partidua du aurten Bilbao Basketek, eta begira, luzapenean erabakiko da Eurokapeko lehenengo partidu hau, lehenengo norgehiagoka hau. Orain arte berdin du baino ez du egin, orain ere irabaztea falta. Eta 25 eta 15-ko, 28 eta 15-ko partziala sartu dira azkeneko laurdenean Jeskrapek. Ziziz! Bera bakarrik egin nahi zuen jokaldia hor Bostek egin, Zizizek bere buruari esango dio, ni Bost gazte hau baino gehiago banauk, besteik ez bada, neonek hartu beharko izkiat erabakiak orain. Bostek ere ardurak izan ditu, ez, jaurtiketa libre bat kanpora bota du eta hor. Zizizek berak ere bai. Bi. Asmatzen ari da orain, 3
Hirukoa eman diote, begira ze garrantzitsua izan den ura ere, Hirukoa eman diotela, bikoa zen lehenengo, gero epaileek hirukoa zela erabaki dute. Hirurak sartu ditu Zisisek, berdinketa, luzapena eta orain bi aurretik. Aspaldi ez dugu ikusi, Heskap aurretik markagailuan. 73 eta 71. Eta Dejan Radončićen entrenatzailearen aurpegia ikusteko modukoa. Nola ies egiten ari zait partidua. Ez da sartu, jaurtiketa errebotea Bostek. Keinua berriz ere Buduknostekoek. Popovicek hain zuzen ere, Marko Popovicek. Orain, Alexari utzi dio, bera bakarri joango alda. Li goitik bera, ez dago pertsonalik. Errebotea Grimauk, Hamilton lurrean gelditu da. Zai egongo aldira. Claro, orain kontuatu da, Zisis, nunda bosgarrena. Kontatu ditu eta falta zaida. Baina ondo kudeatzen dituzten, erasoaldi hauek. Basileia Isek Hirukoa, barrura! Basileia dizen Hirukoa. Sartu egin da, 3-3, beraz. Eta bost goitik Bilbao Basket. Lehen Katxikarisek jokalari guztiak fresko izan nahi zituela esan dugu, baina tira, 45 minutu, Bai, baina partidua irabazteko aukera, eta momentu batean Katxikarisek berak ere esango zuen, ez Mamadu, ez Pilepitz, daudenak, barrura. Esperimentuak bukatu dira. Zizisek urruneko jaurtik eta ez du asmatu. 3 goitik eta asarre Katxikariz Zizisekin, ez jaurtitzeko olakorik. Bost. Popovic, Lirentza da baloia, Erbel etorri zaio, geldi dago Erbel. Ze defensa ona berriro ere Erbelek. Besoak goian, gorputza geldi. Oain asko zegoetu ari da defenditzen, oain indargabetuta daude Buduknostekoak eta oain zailtasunak gainditzeko bieta bateko defensa horiek eta oso ondo ari da defenditzen barrukan. Eta begira, azkenean pertsonala garrantzitsuak. Ze Ivanovic ez dago jokoa antolatzeko eta Bostek dauka. Erantzunkizun hori hartu beharra, Basileiadis barru da! On fire! Berotuta, eskumuturra. Eta horrelakoetan, Basileiadis. Horrela, hasi ezkero, normala bere taldeak irabazi egiten du. Presio orain Miribilan, hau bai Miribila efektua. Erbel defentsan, Li. Eta 2 puntu gehiago Buduknostekoentzat, baina laukoa da diferentzia. Zisis. Luzapenean gaude gogoratu. 74 eta 74 lehenengo hor berdindu du aurrenekoz partidua Bilbao Basketek eta gero 71 luzapenera joateko. Azken 2 minututan sartu gara, Basileiadis. Bera bakarrik egin jokaldia ez da sartuko. Eta diferentzia gogoratu 4 puntukoa, baino ez da. Beraz azken segundu arte egin beharko du borrokan Bilbao Basketo partidua irabazteko. Bost. 3 du Bostek. Ez du asmatu errebotea Basileiadisek. Pakea, patxada eta lasaitasuna eskatuz orain Katxikariz. Bain Zizisek nire ikuspuntutikan alde hau kudeatzeko izugarria ditu, orduan pentsatzen dut luze nahiko dela jokatu. Eta berak erabaki nahi du partidua, bai. Konturatu da Zisis, bost baino gehiago dela, eta esan du, oantxe da kutsuko janik. Hauxera Miribilako giroa, markagailuan 81 eta 75, 6 goitik orain Hesklap. Eta pozez txoratzen, ona hurbildu diren zaleak, Miribilara etorri diren zaleak. Partidua egia esan, ikusgarria da, baina ez ona izan delako, ez azera mentzat. Baina bai, emozioa interesgarria da, eta bai batez ere guretzat, euskal talde bat irabazten ari delako. Noski baiet.
Hala ere nola izaten diren, gaztetasunaren kontuak, abantaileak, bai, ausardia eta bar, baino gero zezama izan duten presioarekin azkeneko minututan ezin gainditurik eskrapen defensa eta ezin saskia aurkiturik ibili dira. 6 goitik, Bilbao Basket. Victor Batx, bai, sartu egin du, falta eskatuz, baina ez diote eman. Antolatzailearen bila, azken minutuan sartuko gara, 4 goitik dago Bilbao Basket. Pentsa, zein azken 3 minutu ikusi ditugun lehen, beraz, kontuz, Hamiltonek urruneko jaurtiketa, barru da! Horrela sartu ezko lehen, sartzen etzilenak, oin bai, oin barrura doaz. Lehen Herbelen partidua goraipatu dugu, baina Hamiltonena ere karagarria, Liri baloia barrura, ez dela legezkoa, pertsonala. Grimauk egin du pertsonala. Hamilton 25eko balorazioarekin dago, 20 puntu egin ditu. Baina isilik Gerard Lik ere 22ko balorazioa lortu du, ez? Ez du asmatu lehenengo jaurtiketan. Ez zaio aldatu arpegi oraindik, Katxikarisi. Katxikaris oraindik. Kezkatuta dago. Gorputzean sustoa sartuta. Bai gero, ez zuen alakorik espero. Ez zuen atzo berarekin barrietan, ez zuen alakorik espero. Basileiadis. Bilabetza izango dira. Oraindik 8 segundu. Herbel, urruneko jaurtiketa, barrura! Orain dena alde dauka Bilbao Basketek. Eta orain aberatsaren bila, haiek joan beharko dute, Buduk Nostekoek. Urruneko jaurtiketa da 5, berriz ere 3koa egingo du, ez da sartuko, Hamiltonek errebotea. Fisisen bila, 7 segundu, oraindik badago oraindik jokaldi bat. Fisis, Basileiadis 3koa, ez! Bukatu da! Aurtengo Urakapeko lehenengo norgehiagoka Bilbotarrentzat, 85 eta 78 irabazi egin du Bilbao Basketek, baina nola sufritu duten, zenbat sufrituta. Luzapenean irabazi du Bilbao Basketek, gogoan izan, eta ez dakit, Jokin Etxeberriak protagonistaren bat harrapatzeko modua izango duen. Axel Herbelekin egongo gara, baina oraindik guztiak biltzea nahi dute eta gerora berarekin egoteko aukera izango dugu. Horma, hasi da Europako bidea Bilbao Basketentzat Eurocup honetan, helburua noski finalera iristea da, eta gero datorren urtean berriro ere Euroligara sartzea, baina horretako gaur baino hobeto jokatu beharko dute. Hala ere, albistea, luzapenean Bilbao Basketek irabazi egin duela, aurreneko garaipena badaukate beraz, eta pozik zalei eskertuz. Beno, lankideok, hemen daukat nerekin, partiduko protagonistetako bat, guztiak ere berari zoriontzen. Axel, felicidades, lo primero. No creíais, de verdad, no creíais que ibas a sufrir tanto, ¿verdad? No, es que la verdad hemos salido muy blandos, sin chispa, sin energía. Yo creo que habíamos gastado mucha energía y al final pues nos costó un huevo volver en el partido, pero luchamos hasta el final y hasta el último rebote empatamos y podemos estar muy felices de haber ganado porque este equipo es muy bueno y a lo mejor va a ser la sorpresa de la Eurocopa. ¿Qué se os ha pasado por la cabeza cuando la habéis visto coger el rebote a Costas, tirarla y meterla? Bueno, porque quedaba unos segundos, íbamos un poco atentos a lo que iba a pasar y luego pues sabíamos lo que teníamos que hacer durante la prórroga y lo hemos hecho a la perfección. Sí, la prórroga ha sido muy importante, además habéis conseguido un básquet a veras que será importante para la vuelta, ¿no? Son 7 puntos a favor. Claro, como ha ido el partido podemos estar muy contentos de haber ganado tantos puntos, pero bueno, lo nuestro es ganar partido a partido y no fijarnos en los demás. Ahora siguen 2 partidos importantes para ti, uno contra el Real Madrid y el siguiente contra el Espirú, ¿no? En Bélgica. Bueno, yo el Madrid ya es pasado, mi equipo y mi ciudad es Bilbao
Y bueno, volver en mi país siempre ha sido especial, sobre todo porque ahí ganamos una Eurocopa ya y es muchos sentimientos y cosas así, pero somos profesionales, soy profesional y tengo que pasar de todas estas cosas. Muchísimas gracias, Axel, y suerte. Vale, gracias a vosotros. Bueno, entzun dituzue Axel Herbelen hitzak, posik eta profesionala dela dio, eta horrengo partiduak ez dutela berarentzate gehiegizko importantziarik Bilbon jokatzen ari delako. Beti ere, ondo gizon hitz eginez Herbel sekulako partidua ikusi dugu, batez ere emozioari dagokionez, eta batez ere Bilbao Basketek irabazi duelako, baina une batez uste genuen ezetz, gero berriro baietz, holakoa da Saskibaloia. Bai, Filipurrika jarri dute partida, ez? Eta, bueno, kontuan izan behar dugu, eta 8 puntu sartu dituela azkeneko laurdenean eta 14 luzapenean, ez? Horrek adierazten du nola erten diren eskrapeko jokalariak erdilotan, eta gero Herbelek esan duen moduan, txisparik gabe, ez txinpartarik, ez indarrik, ez defentsarik, baina azkenean lortu dute bere helburua. Horixe garrantzitsuena, Bilbao Basketek Europako lehenengo partidu irabaz egin du, 85 eta 78, aurreneko garaipena, gogoan izan, bihar Euroligan Barça eta Txeskaren artekoa, Txedebita eta Kajalauralen artekoa ostiralean zuzenean noski, eta igandean berriro ere, Jeskra Porduan Endesa Ligan, Real Madrilen kontra. Eskerrik asko, Josen Aldarrur, baita Jokin Etxebarria ere, eta hurrengo batera arte, agur eta ondo ibili.